ekibalente edo bitarikoa gutxienez badagoela, ez? Eta bat da, denok esaten dugula, maitasunak erdian egon barko luke, edo esan nahi dut, ez bakarrik geure bizitza personaletan, baizik baita ere neurri ekonomikoak, edo sozialak, edo politikoak hartzerakoan, edo denok nahi dugu gerrarik gabeko mundu bat, eta non maitasunak, eta elkartasunak, eta babesak, eta guzti horrek nolabait garrantzi izango luketen gizarte bat, baina gero egia da benetan maitasuna gainean zer ulertzen dugun, gero geure praktikara ekartzen dugunen gauza konkretuetara, alde batetik maitasun hori oso feminizatua dagoela, eta maitasunaz ulertzen dugun hori ere alegia maitasun zaintza, amatasuna, bikotearen zaintza, maitasun bikote, maitasun erromantiko hori guzti hori oso emakumei lotua dela, hainbesteraino nun emakumeontzat gizarteak nolabait exigitzen digun maitasuna gure bizitzetan oso presente izan dezagun eta eskaini diezaiogun ahalik eta indar, energia eta denbora gehien beste alor batzuk edo beste eremu batzuk maitasunarenak ere izan daitezkena, ez dakite militantzi izan daitekena, edo lagunen zaintza, edo aisialdia, edo beste zerbait albora utzita. Hori bereziki begirada generizatu bada, emakumeari exikitzen zaio eta ezain beste gizonezko, ez da oso emakumeen eremutzat hartzen da pribatuan, naiz eta ero publikoan bere onurak aipatu, ez? Eta hori ideologia bezala, baina gero hori azken finean maitasunaren gainean lege eta arau asko egiten dira, ez? Haurtzaroaren gaineko lege eta arau guztiak, nolabait maitasuna zaintzaren eremua arautzeko saiakera bada, edo familiak zer izan behar duen, zenbat kidek osatu behar duten, nola bizi behar dien, nola zaindu behar dien, ze potestade dauden, ez dauden, estatuan nola sartzen den horretan, hori ere oso arautua dago eta oso arau zehatzailea. Ezkontza bat bilagurena bakarra izan lehik eta ez hirurena, demagun ez da. Orduan oso maitasuna deitzen den espazioiek oso arautua daude gizartean. Naiz eta gero, etzaion bereziki garrantzi esango dugu, garrantzi zentzu positiboan ematen. Eta nik uste dut, baita ere maitasunaren bitartez sozializatzen garela neurri handi batean, ez den umetatik maitasun giro batean sortu, edo ez, baina desiragarri batean sortu, eta nolabait harremantzen hasten garenean beste batzuekin maitasunaren esperientzia horrek ere egiten gaituela, eta bereziki maitasunaren esperientziak egiten gaituela neska eta mutil oso argi. Gero eta argiago gainera, mutilak horrela izan behar dute maitasunean, neskak horrela izan behar dute. Eta hor sartzen da pixka bat, guk hainbeste kritikatzen dugun, edo ikusten da ze kalte egiten dituen bikote maitasun erromantikoaren irudi hori. Segurazki uste baino askoz gehiago barneratua duguna, eta gure ondorengoetan ere, datuek esate dute, belaunaldi gero eta indar gehiago hartzen. Azkenen maitasun erromantiko hori oso maitasun injustua da, oso genero aldetik desberdinkeri handia sortzen dituena, jabegoa oinarri duena, zu nerea zara, zu gabe ezin dut bizi, dena elkarrekin egin beharra, eta hori dena badakigu ze arazo sortzen ditugu, arinenetatik gogorrenetaraino, ez da heriotzaraino, eta hori egunero entzuten dugu gauza bada. Ideologia guzti horrek bizi gaitu nolabait esango dugu, bizi gaitu maitasunaren ideologia injustuenak eta txarrenak bizi gaitu. Hori da indartzen dena eta gero eta gehiago gure gaur egun konsumo gizartean. Maitasun erromantiko hori produktuari eta kapitalismoari erabat lotua dago. Bat, zentrala dalako produktua saltzerakoan, beti agertuko da maitasun erromantikoaren irudia edo zer dela saltzera, edo filma baten ikusteragoa zela, edo liburutan gehienetan esan nahi dut, edo mainstream dan horretan, beti agertuko da, eta orduan gu konsumitzen dugu edo iristen zaigu produktu hori erosteko, esaten zaigu egiten zaigu zearen promesa, bikote erromantiko baten promesa lortuko duzu, baina aldi berean bikote erromantiko horren ideologia sartzen zaigu, profil bat sortzen da, eta uste dut momentu horretan gaudela, eta da maitasuna politizatzeko modu bat, baina ez guk politizatu nahiko genuken bezala. Maitasuna ulertuta, elkartasuna, adiskidantza, maitasuna, erotismoa baita ere, nola ez, baina baita ere elkarlana, komunitatea, herrigintza, aberrigintza,
nolabait militantzia baita ere termino horietan, ez? Eskuzabaltasunaren edo kooperazioaren txapelpean egongo litzateken harreman sistema bat. Bai, hori da, badaude adituak gai hauetaz jarduten dutenean maitasunaren kontzeptu solidario hori edo nola politikan benetan aplikatu, esaten dutela daudela bi etika momentu honetan, ez? Badala justiziaren etika eta bestea zaintzaren etika. Justiziaren etika da eremu publikoan ematen dena, eta geure gizartetan edo geure zibilizazioan horako lelo nagusi bat duen, hau da guztiok berdina gara, legez, eta guztiok ditugu eskubide eta bete behar berdinak. Eta hori da, geure funtzionamentua, geure erakundetan, geure lan munduan, geure mila tokitan, ez da? Eta hori publikoan ematen da. Pribatuan aldiz, etxe barruan nolabait primatzen da edo ontzat jotzen da, ez da inbeste justizia hitza zentroa baizik eta zaintza, ez da? Eta orduan zaintzaren etikak esaten duena da, guztio berdina gara, edo eskubide berdinak behar ditugu izan, baina denok desberdinak gara, egoera diferentean gaude, gaur agian egin dezakezu baino biharrez, bete beharrak batzuk dira batek erresago egin ditzazke beste batzuk ez, batzuk gaitasuna dute beste batzuk ez, batzuk dirua dute beste batzuk ez, orduan hori, zaintzaren etika hori nola txertatu eremu publikoan eta justiziaren etikari erantsi hori, ez? Denok berdin, eskubide berdin izatetik, baina diferente izan da, eta behar bada denok ez ditugu bete behar berdinak. Batzuk agian gehiago dituzte, eta beste batzuk, eskubide batzuk edo aukera gehiago behar dituzte. Gatozen egoeratatik, edo baldintzetatik, edo zein izanik individualak edo kolektiboak diferenteak direlako. Orduan hor, nolabait elkartasunaren printzipio bat sartu beharko litzatekela eremu publikoa antolatzerako momentuan. Hori asko esate dute, psikologo sozialek eta horretan maitasunaren kontzeptua politikarekin nola uztartu lantzerako. Baita ere, esaten da nolabait sistema konpensatori batean bizi garela, ez? Eta orduan, ideologia orokorrak esaten digu, oro har, gizartea dela, arrotzen mundu bat, kontu zibilik gizartean ez da, etxeko atetik kanpora kontu zibili, jendea jatorra ere egongo da, baina jendea ez da oso jatorra, ia norekin hitz egiten duzun, ia norekin ez izan konfiantza edo inorekin, ez izaik inozoa izan, bai lan mundua, bai bestean, pixka bat, defentsara irten zaitez, ez? Eta hori konpentsatuko duen sistema da etxea, eta etxea agertze zaigu paradisu idiliko bat bezala, non maitasuna, zaintza, babesa guztia horre ematen den, ez da? Eta orduan, bi horietan bizi garela, batak bestea konpensatzen du, eta hori da sistemak nolabait guk sinetsi dezagun nahi duen, ez? Alegia, egin dezagun atropelia guztiak eta basakeria guztiak egin ditzan sistemak kalean gaudenean, da gero etxeak manifara joan beharrean edo kontuak eskatu beharrean etxeak zainduko zaitu, ez? Hor babestuko zara eta horre egingo duzu, ez? Eta orduan, garela aldi berean bi gauza, ez? Maitatu eta maitale, eta beste alde batetik garela arrotz eta gerlari kasi kanpora goazenean, ez? Eta orduan, hauek esate dute, ez bat beste ez da egia. Badakigu gizartean badirela, baita ere, abegikor izan daitezken ekimenak, edo sortu daitezkela gutxienez, edo elkartasuna dagoela, eta dena ez dela etxaigoa edo mesfidantza, eta etxe barrua bereziki badakigu zer den. Zer esaten duten datuek, eta nola bizi dugun, da etxea nola dan leku opako bat, itxi bat, oso maitakorra eta maitasunen leku bat izan daitekena, baina alde beren oso leku violentoa, eta injustizia handia gertatzen direla. Hori deno dakigu, alde berean etxearen mitifikazio hori, azken finean dalako maitasunaren mitifikazio hori haustea asko kostatzen zaigu. Norberak esatea, esken ere etxe inpernu bada, ez da? Asko kostatzen zaigu, ze agian inpernu bada, nire kaleratzen gara zoriontasunaren irudi bat emanez, ez? Ez dugu hautsi nahi magia deitze zaion hori, ez da maitasuna ez da magia, maitasuna azkenean harremana dira, kultura jakin baten eta baldintza jakin batzutan, sortzen dien elkarrenganako harreman ahalik eta justuenak izan beharko liratekenak, ez da, maitasuna ez da, maitasuna romantiko saltzen digun hori, txispazoa norbait ikusi pasatzen eta enamoratu zara zentesima batean, eta hori bizitza osorako izango, eta izango da gainaz pasioz josia, eta hori konsumitzen dugu, jakinda gezurra dela, baina gustatzen zaigu hor errekreatzea. Hori Mariuz Estebanek
esana du eta idatzia ere jarri du, ez? Zer gertatzen zaigu maitasunarekin, bai norbeak bere bizipenak edo inguruan nola kostatzen zaigun deseraikitzea edo kritikatzea, autokritika edo kritika sozial bat egitea maitasuna uste dugun horretan, ez? Eta nolabait maitasuna parametro sozial politikoetan ulertzea kostatzen zaigu, baina hau nerea da bakarrik ni sentitzen dut eta nei gertatzen zait, norberari gertatzen zaigun 95% politikoa da, gertatzaile gainontzeko guzti, eta gertatzen da bizi garelako atmosfera berean eta oso antzekoa garelako guztiok, ezta? Esaten du, zergatik ematen digu hainbeste min hori deseraikitzea, ateratzen du, hor sakonean oso gauza politikoa dalako. Gauza politikoa dela zer esan nahi du. Oso erroko gauza badelako gure gizartean, gure bizitzetan, baina baita ere gure gizartean. Oso errokoa eta horren gainean eraikitzen dielako gainontzeko egitura asko eta asko. Hori desmuntatzen duzunean, injustizia azaleratzen duzunean, bikotean edo familian, edo orduan beste danake ezeatzen da. Eta hori kosta egiten. Horazio guku oso eta geruza desberdinetan, batetik elkarkidetza edo elkarkidetza beraren garrantzia, hiru erakunde desberdin, bi herri ekimeneko, esango dugu, edo gizarte erakunde eta udaletxe bat, eta uste dut kombinazio hori oso ederra dela, misto horiek gero eta gehiago eman behar direla, beste batetik hiruren arteko lan sistema hori izan da oso erraxa, oso ederra, oso natural eta oso logikoz eta oso arazo gabe atera zaiguna, uste talde bakoitzak bere onena jartzen dula hau aurrera emateko eskuzabaltasunez eta maitasunez, eta beste alde batetik uste dute gai interesgarria jorratu ditugula, eta ausardiare hartu dugula pixka bat, gaiekin segurutik ez jotzeko eta pixka batia esperimentu txiki batzuk egiteko, eta oso ondo atera direla, eskertu apuntatu den jende guztiari bai aurten bai aurreko urteetan, eta jendearen gurea bezalaxe, azken zinen hori da, kuriosidadea jakin mina zer gertatzen zaigun, azkenean hori baino ez da, eta, nik espero dut segiko dugula, ez da, eta berberrituko dugula hitzarmena, edo ni uste dut merezi dugu, oso ekimen arrakastatxoa dela, bai, hala esan, ez da beti izaten, baina hau bada.